Ai ama, eguerdion lagunak, hau dau parajoia, dagoeneko ezagutzen dezue nere udako sukaldea, baino ez kanpokaldea, beitu, Iturregi hoteleko landetan gaude, mastitartian da itxaso parian. Eta gaur gurekin kosinatzera Iturregi hoteleko arduradun bat etorriko da. Kaixo lagunak, eguerdion eta Xabi Mantzizidor, ongi etorri nire sukaldera. Bueno, ez dakit nire sukaldera o zure larreta, ez da? Bueno, gure txokua, banatzeko txokua. Banatzeko txokua. Egia esan, ze paraje harrian zaudeten hemen, Bai, eskerrik asko oso paraje harra da, bai, egia esan, bai. Eskerrik asko zuei, guri aukera guztiagatikan, eta gaur arituko gea, ez da? Ea Iturregi hotela nola sortu zan, nundik nola sortu zan, da familia nundik nola ibiltzean, ez da? Hoxe, bai, asalpenak bateko, bai. Ederki, aldi berian, ingo deuna da tabule bat, ikusiko zuek gero hemen ingo deu ospin berezi bat estilan polenakin, tapenade bat, eta gero freskagarri bat ondo birrinduta, edari bezala edateko. Ongi? Oso ondo. Zukalden zemuz moldatzea, asko ibiltzen zea? Ba, ibili berra dakau, porque Iturregin danetat egin berra pixkat, osea, que sukaldatu ere, bai, tartian. Ikusiko zuek, zezaio politateakoan gaukua. Bueno, lagunak eta Xabi, garatuko izut pausuz nundik noa ibiliko gea, bale? Bueno, hemen lakau kuskusa, eta hau iteko erresa da, bol baten jartzen deu, irekiten deura, gatza pixka botatzen diu, eta bertara botatzen deu. Eta bere beruakin, ingo da, hidratatu eta pres geldituko da. Gero botako dizkio, barazki hauek, piperra, tipulina eta tomatia. Dena txiki inda, behin pres da honian, nastuko deu, eta hoi gutxi balitz, baitaren menta osto pixka botako jau pikatuta, bixigarri puntu bat emateko. Eta hori izangoa gaurko plateran, oinarri ja. Hau, ingo deuna da gero alinatu gainetikan, bai limoia, estilan polena, eta horri botako jau perexil pixka pikatuta, olio pixka, nasketa bat ingo deu, eta hori erabiliko deu, gero gainetik botatzeko. Vale? Hoi, izangoa gaurko plateran oinarri ja, baina dugu bi gauza esan deun bezala laguntzeko. Bat, tapenade bat izango da, ingo deula hemen alkaparrak, piperrak, ibarrako piperra dazkau, baitare armendolak, baratzurila eta oliba berdiak. Ingo deuna da, baratzurila garbitu, piperra garbitu, eta birringailuan tubuan sartu, birrindu, eta tapenadia gatza berbau botako jo. Baina nola hau gatzatua dan, hau bai, eta hau ere bai, segurazki txukun gelditukoa. Normalian tapenadia goituta gaude beltzak ikusten. Zatikan izatea antxua, gatza ematen diona, eta oliba beltza. Baina gaur ingo deu tapenade bat gure ikutuakin. Ados. Eta gero, hemen freskagarri bat prestatuko deu, dakaula, hotgailuan, bai marrubik eta bai platanua hotzotza ukitzeko, ingo diona da, limoia bota, estila bota, eta ingo deuna da, birrindu, eta birrindu ostian, sartuko dugu ontzi batian, gaina marrubi pare bat jarriko eskio, menta osto pare bat, eta hori izango da freskagarria. Ados? Oso ondo. Oso ondo. Bueno, lanak hasiko gea banatzen, behitu, hemen dakazu baratzuria eta piperra. Biharko ditut hemen digan 3 ale, bale? Eta gero piperra, ingo deuna da garbitu ondo, behitu. Txortenak enduko jau, erditikan irikiko deu, horrela xe, eta behin, irikita dakaunian, ingo diona da horrela, behitu labanakin bultzatzen, pepitak atea, bale? Eta ora, birrinduran barruan, sartuko deu bakarrikan, aragila, bale? Ordun, hau, zure lanak martxan dazkau jarrita, eta guain mingainai eman berdi hau, labanai eta mingainai. Vale. Bueno, ingo izutena dago hemen txukundu, hoi listo dakau, eta kontatu iguzu, Xabi, zu harreran egoten zia hemen, ez da? Normalian, bai, harreran egoten naiz, eta beste 2 lagun, 3 geaz harrerako lanak iten, eta, bueno, Iturregi hotela dakizun bezen ez, hotela txikila da, 8 gela besteik ez ditu. Horret izan dezun bezala danetik inbiar da pixkat, ez da? Bai, hori da, tokatzen zaizu pixkat danetik anitia, bueno, normalian emate jo klientei harrera,
txekina itea tortzeia zenian, eta bueno, baina gero gure lana ere, klientiak hotelian dauen bitartean ere da, behaiei laguntzia, nahi balimadu eskursioren batin, edo reserva batin edozein restaurantetan, edo edozein museoan alkuak jarraitu, edo... Gauza lagungarri bezala, behien esperientzia pixka hobetzeko. Mundiala izateko, behien esperientzia. Eta horrez aparte, baitare, etxeko gauzak ere baitare itia, adibidez ekipo guztia gutxi gara ordu bitarritan hiruetan bazkaltzeu dano batea, eta harreran da hona goizian, inberdu, bazkaria prestatu langile guztientzako, adibidez, ordu, pixkat, batzuiak eta pixkat, zoze, ez dakit. Xabi, kontatu iguzu, ni badakit, baina hemen jendia ikusten da honai, jakiteko kokatuta nun da hon, baki guketaian gaudela, baina getaiko ze auzotan gaude, eta nun gauden kokatuta pixkak kontatzeko jendiai. Azkizuko baiaran gabe, ez? Azkizu baiara dago, Zumaia eta Getaian artean, Getaira pertenezitzeu, baina Getaia eta Zumaian artean dago. Kostaldia da, eta, nahi izteko karretera oso txikila da, eta da baiara bat ez dula ertera berriro kostaldea. Orduan oso trafiko gutxi dago, eta baiara oso lasaia da. Eta Getaitikan, Zumaia aldea juten zea, eta hor kurba batian, bidian ondo inbiar da vuelta. Bidian ondo inbiar da, kambio de sentido ondo inbiar da, hori da, eta berriro gora jo derra azkizu aldea. Ze parajean zeatikan, gainak Gipuzkoa beti dala mendilla, gora, bera, eta hemen zartzen zea baiara baten daiko laua dala. Gipuzkoa izateko. Eta kosta izateko gainez bat, bai. Eta horregatik handazkau hain biztapolitak baita, oso itxasotik oso gertu gabez, eta euskiakiko kapena ere oso fentsuia erradaka baiara egia zan, bai. Eta hori da, ze aproposadan, hori mastillak eukitzeko, zuaitzak eukitzeko, baratzak, babestuta bezala, eta oso guzkitzu aldi berian, ez da? Bai, hori da, bai. Eta gero txakolina berduna, itxasoko krisala pixkate bai, ez da? Baitare, ala du, bai. Hori xe da pixkat, hotela dakan, liagarri principala, honek dun kokapena eta lasaitasuna. Eta, horrek emateio baitare intimidade bat, hotelai, jendiak asko, honea etortzen jende hori asko. Honea etortzeko, honea etorri berda bakarrik honea. Ez da bideo bat, ez da, eta da mutxur baten, jaina guztu... Kotxez ez behintzat. Oinez, jende guztia hortik gorak ajuteala pasian, ez da? Hori da. Eta bizikletan da, Hoxe, mendikan gora iotzian, kasu da, Zumaira jutia 45 minutuan edo horrela, edo ez dela zarautzaino baita ere, ordu tardi edo zerbait horrela. Eta, honea etortzen jendia, hori ere asko apreziatzeu, porque, normalian jendia ibiltari atortzezaku normalian, hori da, eta kotxea ez hartu berra buelta bat emateko menditikan, hori ere, hori ere bere balioa du. Eta, Xavier, ze gauza jarrekin hemen nola zaudeten mastiz beteta, hone emateu, iritsi gara honea, eta gaude hemen, Getariako txakolinan bihotzian, ez da? Hori da, eta gaina hori, paisajiz modaldetikan ere, lortze deuna da, oso aldakorra izatia, negua, udara, udaberria eta udazkenan artian, maztiak itau koloriz aldatu, eta, paisajia guri ere aldatu izatu. Bere xarma du, bai. Lanare bai, maztitan horregotea jendia beti buru belar lanian, bai, oso lankorra da, bai. Eta badakite bai gaina, Iturregi hotelean, zuek landetan ebai bazkazuela maztiak, ez da? Bai. Oaintxen hasiko gea, hori gure aurrenengo txakolinak eta ateratzen, hori ere proiektu berria da, eta, ilusio handiakin hasi gea, eta, guendikan ez teu probatu, baina, ja probatzeko atian gabe. Irrigitan. Bai, invitako ezaitu, bai. Eta, adibidez, historia hau duena, nola hasi zan? Nola sortu zan Iturregi hotela? Bai, Iturregi hotela sortu zan, 2007 urtean irik izan hotela, hau da, terreno bat erosi zuena Pardo familia zarauztarrak. Terren horietan zahon baserri zar bat, eta, baserri zeon egoera batian oso zaila zala berritzekua, oso egoera txarrian zeon. Baina, ikusita zeko kapenat ederrazun, eta, ze inguru politaz azkan, pentsatu zuen, hotela konstruitzia. Orduan,
eraikin printzipala, hotela dagoen eraikinan, da eraikin berri bat, hotela bezala egindako eraikina. Orduan, hau Daniel Rotaetxeak arkitektuak egintzun, proiektu bat, pixkat errespetatuz, euskal arkitektura, pixkat euskal frantzesako girua du, hori frantzesa ere baita asko gustatzen zaio, gure kliente asko ere frantzesa dira. Iparraldeko ikutu hori da. Hori da. Eta, pixkat gure inguru guztia hotel barrotikan ikusteko, azkanaga lehioak haundillo, baserriak ditu baino, lehiatilak asko zaundillo ditu, baina, bere airia respetatuta, hori bai. Egia esan lehenoko baserrik, hemen, iparraldea beira, zekaen, fatxada guztia, taulako lehio txiki bat. Olako txia zan aurreko baserria. Baina, guain ere, baserria, ditu bere teiak, eta ekialdea orientauta da baita ere, eta, baditu nortasuna mantendu da, baserrina, baina dago txukun-txukuna eta gauza berrikin jarrita, ez da? Bai. Eta gio, hori, baserri zarran, armarrilla ez, baserri zarran paetak, justo baserri zarran sarrerak mantenduta dago, justo piztinako sarrera, ez da? Bai, badabez, baserri zarrako gauz batzuk mantendituta, eta bada, bere, pareta printzipalak mantendituta dabe, eta hoien barruan eraik izan piztina, eta, hor gelditu dia arkua, baserriko arkua, eta hango harri askoekin inda baserri berria, eta hango biga batzuk, atiak, badabez, elemento batzuk, indiala mantendu jaso, eta hori da, eta hotel berrian jarri, hori da, ekin berrian, hori da. Hau dana, zena izan? Aitona izan historio honekin, nola izan? Bai, Aitona, Jose Antonio Pardo, hori da, irikitzuna, hartuzuna terrenua, eta Gonzalo bere semia, hasi zena proiektuakin, eta Maria Jesus bere emaztia, hori da. Eta guain gurekin dago lanian, Alejandra, da, generazioz, hori da, belaunagiak, danak, azkenian negozio familiar da, eta, hori bere xarma du baita ere. Familia mantendu, eta txukun, oso ondo, hau batia ezu, hori da, hori ere bai, pingo deuna da batzu jakonea bota, txukun biltzeko, nik hau txikitzen jarraituko dut, ikusi zuen hori nola esetuan da nola segituan hartu duen bere hidratazioa, baina jungo beha bitartean erreportai bat ikustea. Ondo irutu zaizu? Noski. Ikusiko zuen lagunak, gaur hemen dakau, polena estilana, eta hor estila gure freskagarriantzako, eta polenan bila jungo beha balerdipeko erleena, eta hau Tolosaldian dao, eta ikusiko zuen ze bigazte, ze fundamentuakin. Guazen bertara. Apa Joseba, hementxe gaude bedaion, Balerdi azpin, eta dakizunez Balerdipeko kide naiz nire, eta berta jungo gai ikustea, zertan nahi dian Balerdipeko kidek, gure erlek. Ikustu zuen hemen, erlauntza desberdina dauzkeula, batzuk trampa batzukin, horiek polen hautsa ekoizten nahi da, eta beste batzuk berriz, ez dira. Urte sasoi honetan, 2 produktuk ateratzeitu, sasi loretikan sasian ez dira egiten, eta gaztain pixkate bai hasialako, eta polenare bai gaztaina eta bai sasiana. Lehenengo irekiko dugu erlauntza bat, ea zen muzaidan ez dira egiten ikusteko, eta gero ja polena bilduko dugu, zerbait sukaldatzeko. Erlauntza honek pixka botako dieu, ea zenbat ez diaidan ikusteko, eta erlea lasaiago sentitzeko. Hemen ikusteu erlea topea idala lanen, kasu honetan goran erlea asko da bilela. Hemen ikusten erlea hau dena, ez dia sartzen nahi da. Eta segura eskeina, izango ala sasiana edo gaztainan ez dia. Gutxero era hauek altza erdi dira,
altza erdi bakoitzen esate 10-15 kilo egon goala, ez da edo 20 kilo edo jasoko dira. Hemen ikustea zerbait hasi diala sartzen ez dira. Hemen ikustezu ez dira desenteia. Bueno, guk ez dira hau seguraskin aterako deula hemendikan hilabete batea hola. Eta hemen bai ikustea dauna da erreginare bai hemendik gertua biela, ze arrautzak ikusteia. Beti saiatzea gure erleen genetika ahalik eta mantxona izaten, eta hortako erbel elkarteko kidegea, eta erbelen helburua da bertako erle beltzan mejora genetiko bat lortzea. Erlauntza honetan segurona 40.000 bat erle egongo diela. Azkenen lauki bakoitzen 3.000 edo balin badaude bat, atera kontuk zema lauki dauden hemen. Momentu honetan erlategi hau bakaino gehiago dauzko du bai, orduan erlategi desberdinetan jun behar izatet. Dauzkeu Astigarragan, Zizurkien, hemen, ikastegietan. Hortaz, erlategi bateko lan bukatutako ina beste erlategi batea jun behar izateu. 3 egunez behin bintzat, erlauntza hauek irekitzen saiatzea. Txingot berriz erlauntza dau, pake-paken lanen jarraitzeko, eta polen trampatetik polena jasoko dau. Hemengo erlauntzatan ikuste deu trampa batzu dauzkala. Trampa horiek polen hautsa edo polena jasotzeko da. Azkenen polen hautsa da landarea edo lore baten zatiarra, eta erleak iteuna da hankatan bildu, eta lorez lore garraiatu, loren ernalketa bat bermatzeko. Kasu honetan, guk trampa horietek jartzizkieu 3 egunez edola, erleak ebai behantzako behar dulako polena. Kusiko deu zenbat polen da hon, eta ea jasotzea duken, gutzako ebai oso onuragarria baita. Polena behar izate behaien larbak elikatzeko, azkenen behintzako proteina iturria da, berriz ere lanen jarraitu alizateko. Hemen ikuste daukeu laranja hoi, gaztainan polena, eta grisa berriz sasia edo larrana. Azkenen maxustak atera alizateko, lehenengo erleak polenizatu inbarra auke lore hoi, eta hemen ikustea sasi loretan jasita daula erlea polenizatzen. Azkenen erlea ez bada sasi lore horietan edo larran loretan banan-bana juten, polen hartuta, sasi horrek ez du bere maxusta emango. Eta kasu honetan, behaien proteina iturria polen hoi da. Hemen daukeu gaur bildutako polen hautsa, eta, egia esan sukaldaritza mundun oso apreziatua da, testura alderretik hautsa bezala gelditzealako, eta oso zapore berezia daukelako, azkenen hau lore bat bizi-bizi jatea bezala xe baita, hasi ea sukaldaritzan probatzeko aukera da hon. Aupa Matxin, eta aupa Inazio, goatzen hau Inazio hemen ontzala, Matxin urrengoan honea etorri berko aize bai. Egia esan zelan txukuna egiten aizaten, gaina gure erlebeltzakin, eta polenak, propoleuak, danetikan, ikastaruak ere bai emateitue, da bi gazte, baino hartu duela gauza, baino buru belarri eta goguakin, da holako jendia berdeu, gure bazterrak txukuntzeko. Bezarka da handi bat, eta hemen jarraituko deu. Ea gustatzen zaizun gaur zertan erabiltzen deun zuen polena. Bezarka da handi bat lagun. Bueno, jarraituko deu gurian. Nik hemen ikusi zuen bezala hidratatu da, esan deu gero hau menta pixkatekin zea ingo deula, behar eta botatzeko binagretatxo bat, ni hau txikitzen jarraitukoet, eta zu hemen piperra eta baratzuria jarri ezu, berta botako zu olibak, alkaparrak eta almendrak. Ni usten dut, ia dana aldezula bota, barroa, eta olio pixka jarriko jau, eta birrindu ingo deu. Gio daztatu ingo deu. Ni uste gatza ez du laberko. Normalian tapena dei antxoa botatzen zaio eta gatza ematen dio fundamentua. Baina gaur olibak, alkaparrak eta baitare ibarrako piperrak ebai emango dio bere sustantzia. Bale? Orduan, dena bota bertara, olioakin bildu eta birrindu. Bale? Venga, eta ni jungo naiz, hau txikitzen jarraitukoet.
Bueno, eta esan dezun bezala hemen 8 logelatxo daude bakarrikan, ezta? 8 logela bakarrikan, bai. Vale. Bai. Badakit hasieran arkitekto gehiago nahi zitulain, ezta? Ta gero nagusia izan zula txiki jatia, ezta? Honde segertatu zaen. Kontatu pizkat. Eske, bueno, gela, bueno, 8 gelak 8ak desberdinak dira. Desberdinak dira. Bakoitza du bere izena, eta, bueno, Vale. izenak dira, hemen inguruko lekuak, Vale. Mendiak, auzuak, herriak. Ados. Eta, bueno, gelak dituna berezia da, bueno, argitasuna handia da kaela, eta gero baita ere, bueno, komunak eta presentzi oso importantia dula gelan barruan. Vale. Osea, bere dimentsioa oso handia da, eta bueno, batzuk integrauta daude baita ere logelan barruan baita ere, Vale. eta bueno, bere presentzi importantia du, ez dia komunarruntak, ez dia gelarruntak, eta bueno, eroso egoteko ere oso esposazio, oso Diala, haundillak eta lekuakin, eta zure sofatxuakin, eta bestia, hori da, eta... bai. Orduan, bueno, kalidadetikan, oze, oio izango ditzake, zenbat eta hundio izan gelako, beto, orduan, gutxi bateatzea, hori da. Hori, horitzapedakaz, kontatu ziela, txotxiki batek esan zela, 11 gela inbertzituela, eta nauzia etorri zala, eta hau txiki gila diagelak. Pizka, haundillo egin, baina gutxi batean, baina haundillo egin, ezta? Bai, eta, bueno, hartaka baita ere, bueno, hotelak ere lasaio izatea, jende gutxi dago, eta, bueno, dana asko errestu ditu, hori bai. 8 logela, danak desberdinak, eta gero ze altzari bereziak, eta lanparak, eta bestiak, eta dana. Dana daka, estilo bat, pixka tradizionala, eta baita ere, bueno, gauza asko, mueble asko eta dia, berreskuratutako muebliak, eta, bueno, bere tokia, azken finean gauzoiek beti izatea oso berezia. Zakizu egoe dauden, ze koltxoi, olako potoluak, arre-arrak, Bai. Itoko pixka zailo izatea, zenbat eta hundio, baina loiteko primerakoa dira, hori bai. Eta gero, bertan, esan dezun bezala, atzerritar asko tortzea honea, ez da, hotelea? Nungo jendia tortze zaizu gehiena? Bueno, hemen izatea normalian herria eta herria, nazionala eta besterdia estrangeruak. Estrangeruan artian, ja dana, bueno, gehien bat frantzesa dira, frantzetik oso gertu gabez, eta, bueno, asko gustatzen zaio parajea frantzesa. Bai, getai asko gustatzen frantzian, egia zan, bai, hemen frantzesa asko tortzea, eta, bueno, bestela baita ere, Belgika aldetikan, Holanda, Alemania, eta ere, hortikan ere, desente tortzea, bai, inglesak ere, bai, noski, eta, bueno, noizbenka, Amerikanoren bat, asiatiko batzuk ere, bai, baina, bueno, hori pandemiazkero pixkat gutxitu inda, bai, guain hasi gea berriro, horrelakoak ongitor jamaten, baina guain arte ez diak egitorri. Baina, nik uste ja urten, udaro hontan ikusi da, baina berriro hasi diala beste kontinentea batea viajatzen, osea, que guain viajatzen. Egia esan zelekoa proposada nau, bikotekide bate, oparitxo bati, bertako jendia horta tortzea gehiago, egun romantikotan, eta egun berezitan, ez da? Hori da, bai, eta, bueno, ez dakizun bereziak iteko, ez dakit, igual, zilarrestai batzuk, edo urrestai batzuk, edo bikote bat jubilatu indana, horrelako opariak ere asko izatea gure artian, eta, bueno, horietan, moendikan mimo gehiago jartzeo, horrelako jendia, eta geho, bertan, zu esan dezun bezala, nola laguntzen diozun jendiai, bai museoan, inbestatzen Valentzia gara, jendia mendikane Amerikar bat etortzea eta Bilboa jutia etzai, bai, besteko osatzen ez da. Ez, behintzako Bilbo dago, mendikan aldamenia. Iokutei agoizez guen jaimiakuzi eta berrio bazkaltza honea torri. Iontzako ez da distantziak ez dia guretzako bezala. Zer eskatzen du gehiago, olako gauzak ikusi eta parajiak ikusi, o gastronomikoki etortzea jendia askore bai? Gehien bat gastronomikoa, bai. Eta, geho, hemen inguruan dazkaun parke derra baitare, Flitxeko parkia eta Pagotako parkia ere, hori ere... Ja, bi altxor dazkaunak, ez da, hemendikan bat alde batian da bestia bestian, ez da? Hori da, bai. Eta, bestela Donosti da bueltatxo bat, ez dakit, Amerikanuak ere biarritz ere oso famatua da, eta haiek ere kuriosia handia daka baita ere aurra ikusteko, eta, Guggenheim ere, bai. Egia zan, gure ikurretako bada, Guggenheim munduan ziar, ez da? Eta gaio gastronomia nola ez, ez da? Bai. Eta zer nahi izateu, noa bialtzezu jendia, zer izateu, arrai bila juten dia getaira, o txuleta nahi dute jan, honea, osagardote gira eta olako gustatzen zezkire, bai. Hori bakoitza bere gustua ditu, eta, ez baina normalian beti bialtzeitugu getaira. Aldeak mintzak kostaldea, bai, mintzat, arraia jatea, bai. Porque, esperientzi hori hain errexe ez da beste lekutan topatzen, eta, bai.
txuleta igual arrexo da beste leku batzutan tokatzia, baina arraia bai, egia esan, bai, zaio. txuleta, bai, penintzula guztian jatea gehiago, eta honea, bai, sozidadea, honi sozidadea, zardoteko garaian, bai, zardote iratagola, bai, baina, bale, ondo. Bueno, eta Xabi, eta guain jatekoak nahi gehala, en jatetxian zeizkentzen dezu, bakit en jatetxe, oni jatetxe, hotelian zeizkentzen dezu, bakit jatetxe ez dakazuela, baina gozarik eta ematik duzu ez, da? Bai, bueno, en reserran beti gozaria barne dago, ezin da aukeratu, beti beti dago, jendialota, beti gozaia barne dago. Etxetikan kontentu atea barne hori da, gaina hemen inguruan ez da onuna gozaltzia, osak hemen gozaldu berra daka, bai. Eta, bueno, restaurantia ez dakau, baina dakauna da, bueno, afaltzeko, pasaratxo batiteko zazpitarrik behatzit galdian, hor dakau, menu txiki bat, hemen inguruko gauza, getaiko antxua, bentrezka, naparroko esparraguak, eta, bueno, geudara partian dakau gure baratza, eta orduan, dazkau landatuta tomatiak, aurtengo tomatiak ere oso ondatea dira, eta, bueno, letxugak, eta, orduan badaka ebeiek jun hartu eta etxea jun da faltzia, hori puntazo gona ez da? Hori oso polita izatea, gila zan, bakoitza bere tomatia aukeratzia, eta geho prestatzia, bueno, bada, bai, hori asko gustatzea. Honi botako jotuena da, olio pixkat. Vale, ni uste nahiko, guain sartu, eta eurra eman beraka. Hori da. Orduan zeona, baratzea juten dia, zehose hartu, antxolata bat iriki, ogi batekin etorri, eta venga, bentsala. Botella bat ardo, otxakoli botella bat ardo. Earki, eta gaina, gozaiar batin. Gio, bueltak aibili, bazkaiar bat, gio azkenian afei lasai batin, eta oera guteko ezin jobe. Hori da, pixka pentsauta, bueno, jendia nola normalian hemen iteuena bazkari potentiak, afari potentiak, orduan, bestia, bazkaia, afaia, ez duena kanpoanin, hemen itia zerbait harina, hori da pixka idea, bai. Eta gero bestelare beti dakai aukera, ez da? Osautza jetxik, eta ira jetxik, buelta bat emaz, osa faldu. Beti aukera, bai, porque oso gortu gabez, eta itik 2 kilometros ez daikestia, bai. Bueno, eta ze ona baratzetik zehose hartu izatia, eta ze ona hemen dakazuen paragia eta dakazuen lorategia eta nola zaintzen dituzuen larriak eta dara, ez da? Claro, bai, ezke hori da, gure baliagarria, hemen dazkaun jardian 9 hektarea dazkau, asko da, eta bueno, udana mantentzia ere... Bere lana daka, noski. Jardinero daude hemen. Lore zaintzan bidadez. Bidaude. Bai, bidadez. Buru belarri, une oro. Buru belarri, une oro. Hori da, bai, eta bueno, hemen udara partian dazkau hortensia pilo bat, oso loratzen diala horla oso espektakularrak. Gaina kolore guztitakoa eskazue, larrosak, urdinak, moriak, eta hainbesteko zabalera aukitzia jardinean baita ere, baitegu gure intimidadia oso babestuta egotia, porque hemen inguruan inorrezin du pasa, hori jardinitikan, eta bueno, ez kotxeikan eta zerrez, eta guendikan, hori pixkat, mantentzen da, isiltasun, da lasaitasun hori, eta nahi aldezu, piztina neo, gero honea etorri, larrea, liburutxo bat irakurri. Hori da, bai. Ezin jo, be. Bai. Kiston parajian gaude, kiston parajian. Egila da. Bueno, hemen txe, nik hau danak, txikituta dazkat, ondo. Igorire birrindu bildurri gabe. A ber, botako jau tanto bageio liua. Venga, jarraiki birrintzen. Hau kanpora, hau ere bai. Oso ondo. Bueno. Hau txikitu deu, hori ere bai, gero inbiar deuna da. Hori prestatu eta alinatzeko ere bai prestatu behar deu. Hori, betu gauzat emango izu, Xabi. Emango izu goiara txiki bat. Bai, hori da. Dastatuko zu, eta ikusiko zu haber gatzan sustantzia eman dion bota diunak edo pixka gehiago behar du. Nik uste teukiko gula sustantzia, Nik uste baiet, nik uste neko dula bai. Vale, oso menio botako esarraz gehiago. Bueno, ingo deuna da, hau jaso, hoi txukundu, hau ere bai, maigaina, eta jungo gaituk beste reportai bat ikustea. Ado, Xabi? Primera. Zehazki jungo gaituk, Urumea ibaia ezagutzea, Donostiko ibai nagusia. Eta bertan, Arraunin ikusiko zuek, hemen neontzan gurekin gaztia, eta iteitu ibilbide batzuk, euna pasatzeko ezin hobiak. Guazen bertara. Aupa, Joseba, zer moduz? Bueno, unai naiz, gogoratuko zara nerekin, Arraunekoa, Loiola auzoan du gure lokala, eta izan nintzen zure sukaldean, da gaur gonbidatzen zaituztet zuek eta ikusen zule guztia, nire sukalde hontarra, nire Urumeara etortzera.
kanoatan egiten ditugun osteratxoak dira, ni juten ez jendearekin eta juten atzaile hemen inguruan ikusi ditzazkegun gauza guztiak kontatzen, baserrizarrak, portuzarrak, animaliak eta guri azkeneko 11 urte hauetan, urumean gaudeneko urte hauetan, kontatu gertatu zaizkigun historiak eta anekdotak eta hori da egiten duguna. Gure ibilbideak izaten dira hemen Loiolako gure egoitzatik, hemen hasi eta hemen bukatu, eta normalen uretan ordu eta erdi egotarekin nahikoa izaten da. Ez da helburu hain hor nekatzea, baizik jendeak gure eremu hau ezagutzea, eta horrekin irten da hemendik, pozik geratzen gara. Urume ibaian gaude, hemen azpian duguna Urumea da, Nafarroan jaiatzen dago Goizueta inguruan, eta Urumea hitzaren esanahia da urmeak, ur finak, ur garbiak, izena jarri ziotena hala zen, gero izan zen ibai oso zekin bat, eta gaur egunean ibaia oso garbia da. Hemen ikusten duzun ontzi hau da, garai batean ibaian ibiltzen ziren ontzi tipikoak, alak, gero zeuden gabarrak eta txanelak, eta lanerako izateaz gain, izaten ziren ere aisialdiko ontziak. Orain dela 130 urte, ibai hau Donostiko aisialdi gunea izan zen, eta ibaian alako ontzi mordo bat zegoen, jendeak gozaz ezan. Ibaiaz eta inguruaz. Urumeare sagardoaren bidea da, ez da kasualidadea sagardotegi guztiak egotea Urumearen bazterrean. Eta garai hartan arrantzalek Terranobara juteko behar zituzten gale horietan behar zituzten sagardoa, hemen ekoizten zen, eta ibaia zen Donostiko portura edo Pasaiako portura eramaten zituenak kupelak eta ala bertako marinelei 2 hilabeteko bide luze horretan sagardoak asetzen zituen. Eta hori ikustu Urumeako gure animalietako batzuk, dordokak, ez dira bertakoak, berez floriakoa dira, inbasoreak, jendeak etxean euki, aspertu eta zer egin oberik ez dakatela, ibaira botatzen dute, eta hemen egoten dira normalen zuhaitzetan eguzkipean, marea behian dagoela. Ez da zer dan hori, baina ibaia garbitzen ibiltzen gara ere, hau da gure etxea, gure lantokia, eta ibaia garbi mantendu nahi dugunez, ibaia garbitzeko irterak antolatzen ditugu, eta uretara juten garen bagoitzean, horintxe egin detena. Eta hemen eratzean dagoen baserria, Astinere baserria da, ibaiak duen baserri zahar eta historikoetako bat. Eta nik bezero esatieten bezala, egunen baten aberastuko balin banaiz, hori erosten aleginduko naiz. Hemen bukatzen da ibilbidea, uretan egin dugu egin beharrekoa, eta hemen gure lokalera etorrita irakusten dugu uretatik urte hauetan atea ditugun altxorrak, zapatilatxoak, tximispilak, pioletak, behin atea genuen maitasun gutuna, irakurriko nizueke, baina luzea da, eta orduan hortarako hobeto honea etortzea, gure lokalera etortzea, Loiola auzora etortzea, leku beharra da, eta kontatuko izkizuet hauek, eta historia asko gehiago, bale? Aio. Ai, ama, Unai, eman diok hemen, Xabiri beste ideia bat Urumea bialtzeko jendia, Bai, oso idea ona, bai. Oso idea ona, aproposa, eta egia esan, Donosti beste leku batetik eta beste era batea ezagutzeko. Ona, bezarka da hondi bat, jarraitu hor goxatu arazten da noi, eta ike bai goxatu garrantzitsua posi bizitzeko. Bueno, gurean jarraituko deu. Hemen inbiar deuna da. Hemen ditut tomate, piperra eta tipulina, txiki. Eta ingoitut, guain, nastu ingoitut, indeun kuskusakin. Ingoetena da, ospin olio berezi hau, bertara gero gaineti botatzeko. Eta hemen indeuna esan dizuet, ozgailuan geneukan marrubilak. Beitu, gorra daude. Bueno, barrutikan gorra jasidia bihuntzen, hemen beru eituta kanpoan. Hemen bai, platanua genuzkan moztuta ozgailuan otzotzak egoteko. Eta hemen Xabier ingozuna da. Berta bota, marrubilak, platanua, limoian zukua, estillak, eta oztopare bat botako ditugu. Baitare kolore pixkat emateko eta sustantzi pixkat emateko. Gero, kolore pare bat botako ditugu, Eta nik inbiardetena da, hau prestatu, eta besteik gabe, gio hemen dazkaun marrubi haue jarriko ditugu gainean esan duen bezala edalontzian txukun, bale? Ondo. Bale, hau zure kontu, eta ni hau nastutzen hasiko naiz, bale? Bueno, eta hemen, Iturregira etortzegean nian, hotele iristegean, zenbat hizkuntza dazkizuzuk? Zenbat hizkuntza ikasi behar dituzu hemen harreran egoteko?
Bueno, inglesa eta frantzesa Bai, eta horrekin ja mundu guztia jute zei ja, ez da? Hori da, jazta, horiekin noiko izatea normalia, erdera noski, eta euskeraz nosbenka ere iteitu ongitorriak. Eta hori bada, gaina bertako hotel batea jun, eta bertako jendeak euskera zarrera itia, ez da? Bai, berezia da, egia esan bai. Honea iristean ian jendia, normalian, itzesaiona da, etxe guztia erakutzi, bakoitzai, orduan, senti daitezen, etxian bezala. Gauza da, hotel iturregiko harrera ez daka gabeko zerritzua, orduan, behaiekiteia bere etxian egon goliake bezala, orduan, ito jo, erakutzi nun dagoen taberna da soziedade bat izango balitz bezala, Euskaldu sentitzen da arazte jozu, ez da? Hori da, dakae bere edariak alkoholikoak, edo dakae nebera txiki bat, limoiak eta gela beti dakae prest, eta gai edakae nahi duen hartzia. Intoni goxo bat iteko iristen dian, da hemen ostantzan ikusi, ez da, hori da, dakae hor papeltxo bat apuntatzeko, eta listo, eta hori, dakae erabilgarria, eta laborduak. Eta, erakute zaio nun dagoen piztina, nun dakaen bere lekuak, bere txokua topatzeko, bere edari hartzeko, edo eoteko irakurtzen, edo horrela. Orduan, itse zaio, tur pixkat, tur txiki bat, jardinetikan eta horrela, dana erakusten, eta gero hartakaia, beha ikiteue bere bizitza, hotelian, eta orduan, etortzeia harrera laguntzazke, behar duenia, baina ez da normala izaten. Zer jende zaudete hemen hotelian lanian? Hotelian gabiltza guantxe bertan, udaran izatea, pixkat lan gehiago diotea, torrun beti diotea extra batzuk etortzen dira laguntza. Baina guantxe bertan gabez, 11. 11 lagun, 11 lagun, bai. Badek, jende pixkat, holako hotel txikitxo bat entzako, ez da? Bai, egia zan bai, porque USPiak bakarrekan 16 izatea daka, sortzikala bakarrekan dauela, maike langilea gabez, oie dana, zaintzeko. Bada aukera adibidez batzutan etortzen dira eta hotel guztia hartzen dute beretzako? Baitare, bai, hori ere, udaran ez da arrunta izaten, hori izatea gehiago igual udazken partian, udaberri partian, ez temporada altan, baina bai, gehiago eta gehiago etortzea horrelakoak, bai. Hola, evento polit batiteko, edo familia giruan etortzeko, edo... Hoixe da, bai. Bueno, geho noiz benka baitare, eskontzaren bat ere ospatu izan da hemen, eta, beste, ez zutan igualitea eventoren bat, igual, enpresako direktibo batzuk igualito bileratxo bat, baina, hori izatea pixkat... Puntualo. Bai, puntualo. Adibidez, badakit, honea udaberrian deitu, eta ez da gaula, lekuikan. Adibidez, guain iraian gaudela, ja urren urteako errezerbakiten hasi behar dela, norbait etorri nahi badu, ez da? Dakaun suerte haundila da, gero eta... Luxury problems, deitzen dira, ez da? Hori da, gero eta kliente gehiago dazkau repetitzeuena. Eta hori, arro sentiaratzeigun zerbait, porque, horiek baskotan tortzean udaran, urrungo udaran iteue, ateatzean momentuan urrungo udarako reserbaiteue. Ai, ama, ze gauza hona. Zein bihartzaio bezero bat egola berriro etortzea arazteko, zer da gakua? Ondo zaindu bertako, noski, bai, hemen dakaun edertasun guztia hau inguratuta, ez da hain zaila ere. Lagungarria da, oso lagungarria da, bai. Gutxin berda, gila zan soluzia daka hortan, bai. Egia zan, gure arginan alden egola ibiltzeka, eskanien udaran gure hain hotel txikila daka hori bai, 12 logelakua, eta udan egotea beti gainezka, eta jatetxere bai gainezka. Eta esaten dio, jende, que pena, he venido de Andalucía y no tengo pa comer. Eta esaten, deitu, zaglenu, urrengo urteako hartu, Bai. Bueno, geho baitare, atzerritarrak beti tegu erreserra asko zelenu, hori normala izatea. Gu beti biharko, atzoko, ez da? Hori da, bai, hemen nazionalak itegue beti azkenengo momentuko reserva, eta hori basaio izatea temporada altan lekua topatzia. Hori normalian orduan udaran eukitze deu atzerritarra asko, eta, udaberri aldean eukitzeitugu nazional gehiago. Hori da, bai. Eta zerrekin txunditzen duek gehiena? Zerrekin juten diak gehien esaten duela, jode, ez dakit, hiriburukin, kostaldekin, janakin, zer da esaten duena, amazing. Normalian izatea, hemen dagoen paisajiakin. Berdetasuna, ez da? Bai. Honea tortzean kliente asko Donosti eta Bilbo ezaututako jendia da. Igual liteitu egun batzuk Donostian pasata, geho pare bat hemen, edo zerbait horrela orduan, harritutza joe, zelako paisaje polita dakaun hemen inguruan, eta zelaitasun handia dakaun. Hori da, bai. Ona.
Bueno, hemen txe, falta zaiguna. Bai, holaxe, bota. Eta nik indioten bezala honei limoian birringa pixka bota jozu azala pixka birrindutare bai. Bai, favore emango jota. Horrek pixka sustantzi pixkat. Eta hemen, behitu, ez deu inmen emulsio potolo bat, baina ikusi zuen nola pixka loritu deun. Botako dugu pixkat olio gehiago. Eta hemen, guain, azkenengo fundamentu botako diguna da, alerdipekuak eman diguen polena. Hau dekau, eharra indiuna gaurkoan. Vale, pixka botakoet bertara, pixka desente. Hau da, kiston proteina. Hau, beak esan duen bezala, nola juten dian erlek, lorez lore, polena hartzen, eta hori da proteina ematen diona behaien larba txiki eta jaten emateko. Eta, gizakie, ikusi zuen nola jartzen duten trampatxuak, eta berreskuratzen deu, eta gaur hemen erabiliko deu. Taino hau, jogurrai botatzeko. Marabila. Entxalada batei, gainetikan, gaur honei botako jau. Gauza askotako bali jau, eta oso osasungarria da gaina gorputzantzako. Orduan, ingo deuna da hemen. Hau, naztu. Hau, prestatutaka gainetik botatzeko. Tapena diare bai, listo dakau. Eta falta zaiguna da hemen, menta bota ezu, oi bota ezu, dana dakau barruan, ez da? Dana barruan. Dena barruan, jarriko deu, itxiko deu, eta honei ere bai, egurra mako jo. Vale. Bueno, eta dana lan alda, zeitezu lanetik kanpo, ze gustatzen zaizu, nondik noa ibiltzea, bai, zauztarra zehala, esan dezu bezala? Bai. Ez dakik gustatzen zaizu ibiltzia... Sinefilua zean, ondartzan, mendira... Gustatzen zaitena da, baitare, hemengo klientiak dituen bezala, ondo jan, eta viajatu, eta hoteleta honetan egotik. Vale. Ikusita, ikasita, gozatu. Ikasi hori da. Gila esan guola, hosteleruak bai, gu beti jaieguna, eta no aitea bazkaltzea. Ikastea, zeite un bestia, nola aiteguen. Un poco espionajia aitea baitare, bai, danetik. Eta noa jutezea, noa gustatzen zaizu jutia gehiena? Bueno, nei horrela, leku beti topatzen xarma leku guztitan, baina, bueno, leku bat horrela mendilla eta kosta eta ondo jateana, bada, nire lekua proposa, ez da? Bai, nire leku. Bueno, ikusi zuen hemen ze fundamentu sartu dio, Vale, hau, listo dakau. A ber, jarriko deuna da. Hau, listo berare bai. Eta hemen eman dio bai, estilan ikutua, Hau, botako dugu bertara. Ikusi zuen ze potolo daun? Da, izostuta zeudelako marrubilak. Eta gartze dio textura bat, baina mundiala. Gero hori jutezea pajitakin bueltaka eta gero eta urtugo, baina fresko eta eharra gelditzea. Vale, honei jarriko jozuna da hemen, Xabi. Marrubi pare bat, kenduko jozu berdia. Eta hemen barruan jarri, eta menta osto puntxa bat horrela. Vale, jarriko jozu aur xere bai. Eta ni hemen ingoetena da, bota gure kuskusa, goiara batekin hobeto, bale? Botako razio ehar bat, eta gero gainetik indeu minagreta. Eta guk errezeta ia bukatu deu, falta zaigoi botatzia, hoi listo lagai, behitu ze gauza polita eta goxua indeun. Eta bueno, gaur egun, badator, eta gu hemen gabiltzau bukatu nahian. Ez dakit igual piztina jungo gea botatzea bitartian egola, Bainutxo bat hartu, izerdik entzeko. Etzan aurrenengo aldila izango, saio hau eta geho horre jute gara, hoi bezeru antzako da, eta gu lanea torri geha honea, Hori da. Lanea torri geha eta. Egia esan, ze paraje, benetan, Xabier, zorionak eman, eta Pardo family guztiai nire asko ezautzeitu, bakizu gortzen ibiltzen dira, eta laguna geha, eta, bueno, elkarlanian, bueno, nire neskak ebai badaka errelazioa ondila behaiekin, behaien seme batekin egontzan hor lanien eta hola, eta egia esan, oso family herrikoia da, ez da? Bai. Herrian beti ondia, beti eukidue behaien enpresa hor kartoianak eta, Hori da, bai. Tipo daka, horiek enpresa eukidue beti, poliodeportibo aurrian. Guain zuntxitu duen hori dana eta etxiak indituen berri hortan, hortzekaen, behaien, enpresa, bai. Eta hola, xe, behitu hemen txe, behitu, ze gauza indiaun. Bueno, balerdipeko antzako hemen beste binagreta ehar bat indiu, zuen histori jakin. Botako dio gainetik horrela, beste pixka gehiago, bale, eta guain, nola esetu dian batzuk botako dio freskuan horrela pixkat, bale, tapena de pixka jarriko jo bueltan ere bai. Oso ondo. Beitu hemen. Hola, goiaratxo bat. Hemen beste bat. Eta hau gutxi jarriko jo, sustantzia dakalako. Eta hemen indeu. Gaurko errezeta. Hemen txe. Bat.
Jarriko jogula, aitak esateziak, Xabi. Ezai despistatu, Joseba, jarrio perejila da nahi horre guri jaten eman zuketa asko, Hori da, Bueno, hementxe bat, eta hementxe bi. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Etortzen dian guztiai goxatzen jarraitu, Hori zuke da, bai goxatu. hori da. Eta gu hemen jarraituko dugu koxinatzen. Eskerrik asko. Eskerrik asko Iri Xabi, eta Pardo famili guztiai.